Bueno, eta irabazleetako bat, hementxe daukagu, Arrate Gaztelu, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, zer moduzko esperientzia, hainbeste jenderen aurrean eta jokatzea? Hasieran nahiko urduri egon gara eta apur bat, ez dakit, gogo barik ez, baina gorputz txarragaz eta holan. Baina gero ikusite holan zelako berotasun eta ikusten dan eta gure artean zelako roi honak dauzen eta oso ondo eta oso gustora partidan amaieran. Zu nola hasi zinen, nork esan da edo? Ni hasi txikitan hasi nintzen zeu zer jolasten, baina dana zan mutilekaz eta nintzen ni bakarra eta horten herriko jaietan enterena zelan ibili diren neska batzuk olgetan eta horten esan do, urrengoan entrenetan azten zarienean abizeu nire bai, eta abize hostien, eta hasi nintzen iraian eta oso gustora. Eta zuri esker beste norbait ere erakarri alduzu, hasi alda norbaitzuk esan da? Niri eskerrez, nik uste dute herrien nahiko ezagune dela orokorrean eta bat entere eskero besteanak benteretan dire, orduan danan esker, ez dakit. Zuen partiduan 46 urte zaharrenak zuk 17, tokia denentza dago hemen. Bai. Eta oso gustora, danakaz, gaztiakaz, ezain gazteakaz, oso gustora. 16 eta 9 galtzen, iaia galduta zegoen partida? Baina, keba, inoz ez dago galdute, inoz. Beti entrenadorak bai joan ezeko bai beti izan dozku eurrera joateko, ez deskonfietako, konfia dugu batak bestean gan, bai lutxingan nik eta berak nigan bai, eta eurre indotzegu. Eta danen arteko besarka da hori, giro ona dagoen seinale izan da. Hombre, oso giro ona da gure artean, eta beti egongo da, beti. Zorionak. Eskerrik asko. Arrate Gazteleuren hitzak izan dira, eta bigarren partida hasi aurretik, alkate jaunarekin ere hitz egin nahiko genuke. Igotz López hementxe daukagu, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Hau giroa. Bai, ederra, oso polita. Bueno, nondik nora ekarri duzue Garbada Federazioak eskatuta edo? Bai, federazioa etorri zen, proposamena egin zuen eta bueno, jarraian esan genuen baietz eta aurrea egiteko, pres beti, horrelako gauzetan. Harrituta zu ere izan duen boomarekin? Bai, egia esan, nahiko harrituta, ez genuen espero hainbeste jendetza eta horrelako booma izatea eta oso posik eta gainera horrelako bidea jarraitzeko jorratzen gogoekin. Gainera frontoia egokia oso, ez? Bai, neskentzat oso egokia da, frontiza gaina berezia da, frontizona, oraintzu gaina berritu margostu egin dugu frontoia eta uste gaurko polito dagoela. Gaur pelotari guztiak kanpotik etorri dira, bertakoak noiz hasiko dira, bertako neskak? Bueno, hortan gabiltza, animatu gurean bebai bertako neskak, datorren urterako gabiltza proiektu batekin animatzen ditugu neskak, mutia baukagu. Azkenek urtetan egin den lanarekin taldeak sortu dira eta badaude hainbat ume. Baina neska falta dira eta nahi duguna ere, neskak animatu badatozen ere pelotara. Hala bedi, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Igotz López, alkate jaunaren hitzak izan dira, dena prest finalerako. Iker, eta ea, neskak ere ikusten ditugu, datorren urteko txapelketan. Alkateak aipatu bezala badabiz arbolantza pelota elkartean, hortxe dabiz lanean, ia neskak erakartzen dituzten haien pelota eskolara, eta datorren urtera begira badakit neskatilen artean interes hori badagoela, eta ikusiko dugu datorren ikasturtean, hortxe urritik aurrera edo, zelako erantzuna duen Zamudioko herrian, baina ziurrenik neskatilak hasiko direla Zamudioko pelota eskolan. Mutilak ezagutu izan ditugu? Bai, hortxe ikusi dugu lehen, orain ere paseiotxo txikitxo bat egingo die finalistei, eta hemen egia zen pelota elkarteak lan handia egiten dabiz, eta oso ondo funtzionatzen eskolar mailan, Bizkaia mailan, ziurrenik pelota elkarte honenetarikoen artean dagoela kokatuta gaur momentuan. Eta profesionalak ere ezagutu ditugu bertakoak? Bai, izan dira hemen Honorio Vicente, Bilbao ere, uste Jolasnai enpresan ibilitakoa. Hemen historikoki zaletasun handia izan da, naiz eta pilotaleku handia ez izan. Zamudion zaletasun handia izan da, eta orainik ere mantentzen da.
Hortxe ditugu, finalean parte hartuko duten lau pilotariak. Gerriko Gorriz, Jone Goiri eta Amaiur Olgado. Eta urdinez, Jone Aranguren eta Anne Baraiazarra. 3 Larrabetzuar eta bestea, naiz eta Larrabetzura entrenatzera joaten den, Algortarra. Bizkaitarrak beraz, 4 protagonistak. Epailea lehen bezala Irene Ortiz izango da eta berak erabakiko du sakea nori egokituko zaion. Urdin, Jone Arangurenek aterako du. Lehenengo sakea Jone Arangurenentzat, Algortarra, lehen aipatu dugu pelotariarentzat saletasun handiarekin dabilen pilotaria. Lehen esan dugu, Algortatik etortzen dela, Martitzenero, Larrabetzuko pelotalekura, beraz, saletasun barik ezatoz Algortatik Larrabetzura astero entrenatzera. Eta palan jokatzen duen neska ere, beraz hau pelota munduan dabilena. Eta Ane Baraiazarra, besteak beste, klubeko lehendakaria. Alantxe da. Ane Baraiazarra gaztetan be pelotan ibilikoa eta hau be Arrate Gazteluk aipatu duen bezala 13-14 urterekin pelota utzi zuen. Jarraitasunik ez duelako ikusten. Gizonekin edo mutikoekin ez zuen jokatu nahi, erramientarako be eskaintza gutxi eta azkenean iztea erabaki zuen. Hasi da finala, lehen da biziko tantoa ikusiko dugu nork egiten duen. Atzelariak eskatu dio, Amaiurrek Joneri, txapara gainean gelditu, biak iritsi dira pelotara, azkenean Jonek jo. Ane. Txapara gainean moztutakoa, ez jaso aurrenekoa, Gorrientzat eta ze gogoa duen hemen publikoak txalo gogor jotzeko. Bai, gustora ikusten da. Giro polita, baina publikoa berez ikusten du zer berezia eta ezberdina dela, ez? Emakumeak eskupelotan jolasten eta emakumearen presentzia eskupelotako modalitatean, azkenean ikusten da publikoak ere eskertu egiten duela. Ezkerrez eramango du Amaiurrek, asko zabaldu, Jone Aranguren, Jone Goiri, izen bereko aurrelariak dira biak. Ane, atzelariak utzi egin dio Joneri. Eta Amaiur Olgado, Larrabetzuko pelotaria eta hau ere gaztetan pelotan ibilikoa eta Euskal Herriko txapeldun infantil mailan. Euskadiko Federakuntzak Euskal Jokoetan antolatzen dauen txapelketako txapeldun, bere garaian infantil mailan, bere aita pelotan saletasun itzela duena, hiru josalea, aste honetan esaten zidan ia zer egin behar dan, hiru jori beste peña bat sortzeko, beti egoten dena pelota profesional mailako partiduetan, eta bere alaba gaztetan aipatu bezala Euskal Herriko txapeldun, Gasteizen Euskadiko Federakuntzak antolatzen dituen eskola kiroleko finaletan. Hiru jok beste peña bat badu Bizkaian, ez? Bai, Leioan deko peña sortuta, baina Zamudioko kide askogaz sortutako peña. Ederra, ezkerka da, oso na. Amaiurren tantoa, 2-1, hiru jok firmatuko luke. Ezkerrez lortu duen tanto hori. Txapagainean bikain moztu, eta Jone Arangurenek ez du jasotzerik izan. Jone Goiriren sakea, Amaiur. Bueno, hemen beste mailatxo bat ikusten gabiz, pelota luzeago ibiltzen dute. Eta hor ikusi dugun tanto hori be, polita, Txapagainean moztutakoa, Amaiurrek jaso, Ane. Atzelariak orain, nor baino nor indartsuago. Amaiur. Jone Aranguren. Asko egizabaldu, kanpora jantzaio. Osta, baina kanpora. 3-1. Emakume kap
txapelketako finala ikusten ari gara. Zamudioko udal pelotalekuan. Amaiurrek ezin sakeari erantzunik eman. 2-3. 2-3 markagailuan eta hortxe Jone sakera. Jone Goiri hau ere Larrabetxuarra, kirolaria, futbolean aritutakoa urte askotan eta orain Larrabetxun izandako eskaintza barriarekin, hau ere pelotan jolasten animatu da eta egia esan ondo egiten du pelotan. 4-2, sakea orain urdin, txandak ari dira, sake bat aurrelari batak, besteak bestea, eta askotan kontua ere eramatea ez da erraza izaten, epaileak erne ibili beharko du, orain adibidez, Jone Arangurenit, Jone Goitia berak esan dio, zuri tokatzen zaizu orain ateratzea. Zabaletik. Lehiatzen ari dira, baina kiroltasuna bada kantzan. Eta Arratek aipatzen zuen bezala ikusten da euren artean giro ederra dutela, ondo konpontzen direla, eta hori kantzan ere ikusten da. Eta azkeneko pelota hau, txapara bota du Anek, baina jendeak badaki txapagainean jarri nahi zuela, suerte askorik ez duela izan, eta txalo jo diote pelota utsegin arren, atzelari urdinari. 6garrena bai, 6garrena kanpora bidalitakoa, sakea orain aurrelari urdinak aterako du. Lehen komentatu dugun bezala, hemen badago zaletasuna eta badira adituak, Zamudion. Naiz eta hor pelota eskola urte batzutan ez jarraitu, hemetik lehen aipatu dugun bezala pelotari profesionalak ere irten dira eta nik ikusi doaz ikusleen artean badirela pelotara zaletasuna handia dutenak eta pelotan adituak. Eta lehen elkarrizketa egin diogun Arratek 17 urte baino ez, eta ausarta kantxan eta baita mikroaurrean ere, nola hitz egin duen, eta nola esan duen partidua ia galduta eta ez da pentsatu ere. Gaztelutarrak plazan ondo moldatzen dira, eta Arrate emakume plaza da, bertsolaria bada, eta ikusi duzu hor elkarrizketa egiteko erantzun ona eman duela. Aukera orain Jone Goirirentzat, jaso Ane Baraiazarrak, Amaiur, zabalera pelota, Jone Aranguren, ondo bildu du. Oso ondo Amaiur ere. Ezkar politia dauka. Eskubiz orain, atzelari gorriak Ane, 8-2. Zabalera pilota, Jone Aranguren, ederki. Ane, urdinak agintzen, baina defentsa ona erakusten gorriak. Amaiur. Oso ondo. Zabalean, Jone Aranguren. Baliteke, atxeden hartzea, tantonen ondoren. Jotaka da dezente jotako tantoa izan baita eta aurretik ere luze xamarrak izan dira. Txokoan, eraman. Aukera orain Jone Goirirentzat, ondo jarritakoa, 9 eta 2. Oso ondo moztuta, Bai. Eta erritmoa, ikusten gabiz sekulako erritmoa hartzen ari direla tantu guztietan. Asmatu dut, Iker. Bai. Atxeden hartzera baita toz, txaloak. Emakume Cup torneoko finalean ikusten ari garen, tanto hauek eskartu nahian. 9-2 markagailua, baina ikusten gabiz tantu lehiatuak, naiz eta bikote gorriarentzat alderatu tantu guztiak, baina partidu polita ikusten ari gara, Oso polita. Eta ikusten ditu gainera partiduan sartuta eta motibatuta, Lehen aipatzen genduen igual urduritasuna arerioa izango zala, baina egia esan momentuz bi partiduak ondo, akatz gutxi, eta tantu luzeak eta tantuak ondo bukatuta. Alde handia zabaldu dute markagailuan, Goirik eta Olgadok, baina gogora ezagun, 3. eta 4.
postuak bereizteko partidan, 16 eta 9 joan direla aurretik Mari Carmen eta Paula, eta gero 18an gelditu direla. Bai, horre sekulako partziala egin dute Arrate Gazteluk eta Lutxi Fonsekak, partiduan sartu dira, tantuak lortzen joan dira pizkanaka, markagailuan hurbildu egin dira, hortxe bi tantura gerturatuta eta azkenean berdinketa lortuz, garaipena lortu. 9-2, sakea Jone Goirik aterako du, ondo baztertuta, Hanek eraman ezkerrez, Jone Goiri, Jone Aranguren, trabatekin bat egin dio, baina moldatu da eramateko, aukera Hanerentzat. Agintzen hasteko, gehiegi nahastu du ezker hormarekin. Zuzenago jaudu orain. Amaiur, txapa gainean gelditu, Hane aurreratu. Zabaldu ezkerrez Amaiurrek. Jonek ezin, kantoa urdin, 3 eta 9. Jan egin dio pelota horrek apur bat Joneri, eta ezin eraman. 9 eta 3. Hor ikusten ari naiz, Iker batzuek babesa badaukatela eskuetan, baina Hanek adibidez, ez dakit, penaz duen. Ez, Hanek hasieratik babes barik jokatzen hasi zan. Berak esaten du pelota gozuarekin askoz ere gustorago ibiltzen dela babes barik. Eta egia esan, pelota gozuarekin babes barik jokatzen dute, baina egia da bere batzuei eskuan mindu egiten zaiela naizta pelota gozua izan, ze batzuk gehienez urtebete daramatzate, baina beste batzuk aipatu bezala urritik aurrera hasi dira pilotan. Eta horregaitik daramatzate horrek babesku izeneko babesak. Urtebete gati bakarrik ez, batzuk esku txarra dauzkate, eta naiz eta urte asko pasa, beti mindu egingo zaizkie esku bera dauzkatenak. Hori da, Jone Goiri adibidez eskuetatik sufritzen du, askotan entrenamentu ostean beti izaten du eskua minduta, eta horre ikusten da, zaletasuna eta gogoak pelotan egiteko, naiz eta entrenamentu guztietan eskua minduta izan, urrengo martitzenean han egoten da, lauretan puntuan, frontoian prest entrenamentu hasteko. Erdiak egin dituzte, Jone Goirik eta Amaiur Olgadok. Sake aurrelari gorriarena. Amaiur, ezkerrez min egiteko moduan, jaso Jone Arangurenek. Hane, Amaiur. Ondo. Ezkerrez ederki zabaldutakoa Hane Baraia Zarrak, eskubiz orain. Bigarren kuadroan, luze pelota atzera. Amaiur, Jone Aranguren txoste egin du. Bai. 5 eta 11, Iker Amarika batzuk gonarekin ikusten ari gara eta besteak praka luzea jantzita. Bai, ala da. Hor azkenean arautegiak esaten duen bezala bakoitzak aukeratu dezake edo praka luzeekin jokatu edo gonakin jokatu. Eta ikusi dugu finalean, Jonek eta Amaiurren erabakia gonakin jokatzea izan dela. Baina bikoteak beti berdin joan behar du, Bai, berdin. Hori bai. Bai, kamiseta eta garrikoa eta uniformea bikotea berdin mantendu behar du. Bai, zindoela bat gonarekin joan eta bestea praka luzeekin. Hori da. Biak berdin, kasu honetan gorriak gonarekin ari dira jokatzen eta urdinak prakak jantzita. Adibidez, lehenengo partiduan Arratek praka luzeekin jokatu nahi zuen, Lutxi Fonsekak gonakin, normalean gonakin jokatzen duelako, baina adostasun batera heldu behar izan dute eta azkenean laurak praka luzeekin jokatzea erabaki zuten. Baina arautegiak baimentzen du bai gonakin eta praka luzeekin jokatzea.
Tanto batzuk egin dituzte urdinek, azkeneko 3 jarraian, 7 eta 11 dugu markagailua, ondo atzeratu, tanto Ezker Hormaren kontra Ane Baraiazarrak, 8 eta 11. Eta zeinek esango zuen, Inigo, esku pelotan emakumea ikustea, baina heldu da, hori ere heldu da. Eta ikusmin handia piztu du gainera Zamudioko pilotalekuan, jende asko bildu da eta jendea etortzeaz gain bizitzen ari da partida. Txalo gogor jotzen, Urdinentza tantoa, 5 eta 8 partziala, Bai. 9 eta 11. Baia, emakume gehiago animatzen diren eta esku pelotan jolasten hasten diren. Kirol polita dalako. Gustatzen duena. Eta pizkanaka badabiz, Gaur egun lehen aipatu bezala Bizkaian doguzan 3 elkartekaz batera, badira ja 30 bat emakume jolasten federatu mailan, nagusi mailan, eta 11 eta 10. Jon Egoiri ez dakit urduri ikusten dugu, eta azkenengo tantuetan pelota batzuk galduta, urdinak hurbildu dira. Berdintzeko aukera dute orain. Jone Arangurenek eta Ane Baraiazarrak, Jon Egoiri, Ane. Ondo Ezker Hormaren bila, aurrelariaren txanda orain. Amaiur, Ane. Huts orain Amaiurrek eta 11. Bigarren berdinketa bana egin dute, geroztik aurretik gorriak ibili dira. Eta 7 tanto jarraian egin ondoren, harrapatu egin dituzte urdinek. Erdira, Anek. Bueno, partidu hau parekatzen dabil, Maikaina markagailuan. Amaiur, aspaldi tantorik egin gabe daude gorriak. Jon Egoiri. Beste Jone Aranguren. Indartxu. Eta tanto aurretik dira urdinak. Lehenengo partidan gertatutakoa, erdilanetan berdina gertatu da bigarren partidu honetan finalean, Tantoan egin ez dakitela dabiltza. Gorriak. Amaiur. Oso hasiera ona eman dio atzelariak batipat. Orain berriro neurketan komenitzaien bidea hartzen ikasi beharko du. Baztertu egin zaio atzelari gorriari. Ane Baraiazarra. Joetak erabil. Esan ere Amaiur Olgado aste barruan erdi lesionatuta ibili dela, hortxe usteote eskumuturrean edo luxazio txiki bat izan duela. Honek esan dugu bezala dena dira kirolariak eta hau pelotatik aparte kickboxinean ere ari da. Eta hortxe eskumuturrean usteot arazotzen bat izan zuela. Baina aste barruan horribilida masajistan eta gaur finalean preste egoteko, finalean topera ibiltzeko. Emakumeen historian lehen dabiziko txapelak gaur hemen Zamudion banatuko dituzte eta jakina ilusioa denek izango dute palmaresean lehen dabiziko izenak idazteko. 12. tanto egin dute azkenean. Jon Egoirik eta Amaiur Olgadok eta horrekin batera epaileari esertzeko baimena eskatu diote behar baitzuten. 8 tanto egin dizkiete jarraian. Orekatzea lortu dute markagailua eta laizter itzuliko dira kantxara. 14 bikotek hartu dute parte lehen dabiziko edizio honetan. 2 bikote onenak iritsi dira. Txapeldun nortzu izango diren jakitea bakarrik falta zaigu. Emakume Cup txapelketako txapelduna eta azpi txapelduna gunetik irtengo dira.
Eta guztua ematen du, pilota lekura horrelako giroagaz etortzea, horrelako giroagaz eta horrelako jaialdiekin zaletasuna ere sortzen da, eta errezagoa da ere herriko mutikoa pelotalekura erakartzea. Herriko pelotalekura eta herriko pelota elkartetara erakartzea. Amaiur, erdian Ane Baraiazarra. Ondo, Amaiur agintzen hasi da. Ezkerrez atera du hormatik Baraiazarrak, Jone Goiri. Partidaren pixua Iker bi atzelariek hartu dute argi eta garbi. Bai, hortxe ari dira, batzutan frontizetik gertu, beste batzutan pilotakada luzeagoak emanez, eta tantu luzea jokatzen, baina lehen aipatu dugun bezala, horre erdi aldera edo akatz batzuk ikusi duguz, baina tantu asko ere bukatutakoak. Eta ikusten dugu ondo mozten dutela. Oso ona. Hor ikusi dugu adibide bat. Bere posturatxoa. Gogoratzen dit, hor veteranoetan jokatzen duten pelotari askok hori postura hori asko erabiltzen dutela. Paula Iturbiden aitak adibidez posturatxo hori ere badauka horra txokora mostea. Txosta bilatzen. Ea, Jone Arangurenek ere mauzten duen. Ez du gehiagi gurutzatu. Txapagaina geldituko da. Ezkerra sartu behar aurrelari urdinak. Jone Goirik orain eskubia. Ane. Hanek pelota gitzik galdu deuz, bai, oso gutxi, oso seguru ari da. Kontzentrazioa ez du galtzen, partiduan sartuta dago. Eta zuk esan bezala, partiduaren pisua darama. Ara, aldatuta daude orain. Itzuli da bere tokira Jone Aranguren. Eta tantoa urdin azkenean. Eta urdina berriz ere berdinketa, Inigo. Amaikana, amabina eta amairuna. Ondo lagundu dio Jone Arangurenek Baraiazarrari. Eta sake ona dau. Ondo. Baita erantzuna ere. Gozatu da bea. Jonek eraman. Arriskutsua ordea, berriz ere Jone Aranguren. Amaiur. Jone. Txapagainan. Jaso Jone Goirik. Oso ondo. Oso ondo, luze, lauterri ingurura. Aranguren. Jaso egin behar du, baina ezin. Amalaugarrena gorrientzat. Bazu ere Inigo, emanaldi asko eman dozuz esku pelotakoa, baina horrelakorik ez duzu ezendun ikusiko sekulez. Ez. Emakumenak paletarekin eta bai, baina esku pelotan ez. Izan dira pelotariak esku pelotan, Reyes Askoitia, Bergaran dabilena pelota eskolan, Maider Mendizabal ere badakit pelotan ibilitakoa dela, Maite Ruiz de Larramendi ere, baina hauek ere azkenean erabaki zuten erramintara pasatzea. Hor espero dut edo konfidantza daukat ia Maiderrek ere proiektu hau martxan jartzen duen Gipuzko aldean, ziurren ibaietz. Berdinketaren bila, urdinak. Amaiur, huts! Amaikagarrenean, amabigarrenean, amairugarrenean eta amalaugarrenean. Eskutik helduta joan dira. Horreka bukaerar arte izango ote dugu. Baliteke. Sake ona, baita erantzuna ere. Jone Aranguren, Jone Goiri. Ane. Apostuetarako partidu ona, Inigo? Bai. Eta... Ba, uste dut pelota elkartegoak asmoa zutela hor kinelatxo bat egitea edo. Ez dakit azkenean egin duten. Baina ikusten dugu, lau pilotaria partiduan sartuta eta ikusleak ere partiduan sartuta. Sakea Jone Goirik. Eraman, Ane Baraiazarrak, Amaiur. Eta Amaiur beti rifartxu. Tantoa egin edo galdu, beti rifartxu.
eta beti aurrera. Ane Baraia Zarra. Gaur ere ni irrifartzu eta posik etorri naz, pelota legura. Urte askotan magabiz pelota leguetan murgildute, baina gaur jakin jaialdi berezi bat dala beste ilusio batekin ere etorri naz, pelota legura. Eta etxera ere uste dut irrifartzu joango zarela, beste guztiak bezalaxe. Ziurrenik. Momentuz jaialdi polita ikusten gabiz, bai lehenengo partidu eta bigarren partidu lehiakorra, lehiatua. 16 eta 14. Urdinek ezin diete gorriei, ies egiten dutzi. Ane, Amaiur. Erdian Amaiur. Atzelariak. Txoko inguruan, batak bestea eraso nahian. Ondo erritmo aldatu nahian Jone Aranguren, txapa gainean moztu Amaiurrek, Goiri. Baraia Zarra, Goiri. Tantu luzea hau, Bai. Nere nekea somatuko dute atzelariek batipat. Amaiur. Tantuak garezti dauzela ikusten gabiz. Jone Aranguren. Amaiur. Txapara. Irte Dozar. Hortze bi tantu edo lortu ditu Amaiurrek. Pelota moztuz. Eta berriz ere berdina egiten alegintzen ari da, baina azkenengo bi tantua txapazpira joan zaizkio. Eta aurrelariak ere haien zonaldera pelota doanean ez dute asko arrieskatzen eta tantua luzatzen jarraitzen dute. Ane Baraia Zarrak eskatu du denbora. Ura edegateko premia zuen. Gogortu egin baita tantoa eta partidua ere oroar exigente doa. Eta tarteka atzeen aldiak ondo etorriko zaizkie. Hori da, 15 eta 16 tantu batera besterik ez. Partidu hau ere parekatua. Hortxe ikusi dugu han partiduan guzti sartuta dagoela, ez duela pelota bat galdutzat ematen, eta ikusi dugu hor Jone Arangurenen eremura ere sartu dela. Bai, eta tantoa gainera bereiek egin dute. Aurrelaria atzelarien postuan jarri da. Eta alderantziz, baina azkenean euren alde erori da tantoa. Urdinak berdinketaren bila. 15 eta 16. Baraia Zarra. Pelotari altura eman nahian. Amaiur. Ezkerrez ezin. Itxatxita gelditu da Orman Maseina. Seigarren berdinketa dugu. Haneren partidu azpimarratzekoa, Atzetik hasi dira partidu guztian zehar, baina ondo mantendu du bere lana eta horri esker berdintzea lortu dute eta orain momentuan aurretik jartzea ere. Azkeneko sakez egin baitu Jone Arangurenek, 17 eta 16, Urdinak aurretik. Amaiur. Huts. 18 eta 16. Jarraitasun hori faltaiako Amaiurreri pelotean jarraitzea. Hor arriesgatzen saiatzen ari da, baina azken aldi hontan ez zaio zer irtetzen. Sakez, 19garrena. Ondo ari da sakatzen Jone Aranguren. Bai. Naiz eta asko luzatu ez, esker paretara sartzen deuze pelota guztiak, eta egia da sake gehienak Amaiurrek eskerrez errestatu dituela. Jone Goiri. Hane ezkerrez asko zabaldu du Amaiurrek. Oso tantu polita. Oraingoan bai, saiatzen ibili da azkenengo 4 tantuetan, eta begira hor
ondo zabalduta Jonek ezin eraman, naizta lekuan egon. Beldur zen, keinuaren arabera, kanpora joango ote zitzaion, baina barruan sartu du eta 17. eman dio bere bikoteari. Bitantoren aldea markagailuan urdinak aurretik. Emakume Cup torneoko finala ikusten ari gara Zamudion. Ane Baraia Zarra. Amaiurrek ezin. Zin. 27. Lehenengo partituan gertatu dan berdina, atzetik hasi direnak aurretik jarri. Huts, falta, ez da iritsi 21. urdinentzat. Konzentrazio falta Jone Goirin aldetik. Sakea aprobetsatu barik, azkenean oparia aurkariarentzat. Eta ia zein dan txapelduna. Eskura dute, bukatu da. Hortxe. Garaipena Jone Arangurenek eta Ane Baraia Zarrak lortu dute, naiz eta 9-2 galtzen hasi diren. Irudi polita, lehen da biziko partidan ikusi dugun moduan, irabazleak eta galtzaileak ez daude hemen danak irabazi duten ez eta txapela bikote bakarrak eramango duen. Alantxe da, hortxe zuk aipatu bezala irudi polita lau pilotarien artekoa, hortxe ikusten da Larrabetzuko txokoan pelota elkartean duten giroa, ondo konpontzen dira danak eta lehen aipatu bezala kantzatik kanpo hori ikusten da eta kantza barruan ere hori ikusi dugu eta bi partida politak ikusi dugu. Batetik 3. eta 4. postuan, partidu lehiatua, 22-18ko emaitzarekin Arrate Gazteluk eta Lutzi Fonsekak irabazi dute. Eta finalean badaukaguz ja emakume Cup txapelketako txapeldunak. Eta hortxe daukazu txapeldunetariko bat, Inigo aurrera. Jone Aranguren, zoriona, Jone? Eskerrik asko. Bueno, 9 eta 2 atzetik joan dakoan, zer pentsatzen ari zinen? Hasieran oso urduri egon gara, ia berotu gabe, lekua dena ez ezaguna, eta amaieran sartu gara partiduan eta gustora. Eta jende asko, eta kamarak, eta gauza gehiagi, ez? Hori, zara eta musika kriston giroa dago, eta asko postena ume neskak eta ikusteaz, eta pozik. Bueno, zure atzelaria gainera presidenta da, nik ez dakit antzematen den kantxan bertan, berak agintzen duen, edo? Hanek darama pila urte jokatzen, eta oso nahi ikusi duzu esan jokatu duen. Oso pozik. Bueno, lehen da biziko urtea da, esperientzia ikaragarri ona, Oso ona. Kriston taldea dago, hemen Larrabetzuko ama guztiak eta kriston lana da biz egiten. Eta ondo, esperientzia oso polita komunikabidetan eta kriston oi hartzuna egon da, eta kasi sinistu gabe, ez dakit. Bueno, lehen da biziko txapela, zuentzat historian, palmaresean zuen izena azalduko da. Bai. Etxera barko dut amari eta amamari eroteko. Horienak. Eskerrik asko. Jone Arangureren hitzak izan dira. Bai, beste elkarrizketatxo bat hortik beste txapeldunari ere Inigo, zazpi txapeldunari, Amaiur Olgadori. Bueno, Amaiur, arratsaldeon. Arrastion. Pena, ez? Pena. Bai, baina bueno, ondo, partido polite, eta ondo. Beti rif hartzu, tanto egin edo tanto galdu. Bai. Hone, importantena ondo pasetea da, así que... Pena az, baina bueno, bromo baten. Bueno, zuere harrituta hemen dagoen giroarekin eta astean zer antolatu den oi hartzun guzti datorkin? Bai, apurtxe bet pase dire, baina bueno, ene zuela betxia. Bueno, zu pelotaz aparte beste kirole bat ere egiten, omen duzu? Danetarik apur beti dut, bai. Baina kickboxing edo... Boxeo, kickboxing, bai. Eta, zer dira gogorragoak haiek hauek baino? Bai, gogorra bai, baina hau nahiago. Eta astean zehar zer izan duzu eskuan? Astean zehar zerbait izan duzu eskuan? Esgintze bateko boxeoa gaitik eta esgintze bateko denez ezin izan dut olgo bondo, baina bueno, alik eta honen indot, edo hori uste. Bueno ba, zorionak eta segi lanean. Eskerrik asko. Kickboxing eta boxeo, baina nahiago duela pelota aipatu du. Zaletasuna antzematen da, badutela pelotariek. Eta zer espero duzu Iker, aurtengoa ikusita datorren urterako? Aurten 14 bikote, datorren urtean? Datorren urtean espero dugu bikote gehiago egotea. Hortxe datorren urtean ziurrenik infantil mailatik kadete mailara ere pelotariak pasatuko direla, federatu mailara.
Orduan federatu mailara pasatuko diren pilotari horiei, Bizkaiko pelota federakuntzatik eta Bizkaiko pelota elkarte ezberdinetatik eskaintza hori izango dute, aukera hori izango dute, beraz orain ez dago aitzakirik eta hor federatu mailan jokatu nahi duen emakume guztiak badakite haien herriko pelota elkartera hurbildu eta pelotan jolasten hastea bakarrik egin behar dute. Bizkaiko Federazioa aspaldiari da proiektu askotan buru belarri lanean eta gaur eguerdian Bilbon beste berrikuntza bat ere izan da, frontoi mobil bat edo aurkeztu dute. Iker? Bai, horra Bizkaiko pelota federakuntzara astion, aste azkenean hurbildu zen Nible enpresa berri bat, haien eskaintzarekin, hor frontoi portatil bat, frontoi mugikor bat aurkeztuko dute, hor arenalean, Bilboko arenalean, beraz hor igandez, eguerdiko 12:00 7:00 bitartean, aukera izango duzue frontoi portatil hori ikusteko. Orain sari banaketarekin hasi dira, lehen da bizi, 4. postuan gelditu den bikotea, Mari Carmen Zubiaur eta Paula Iturbide. Sariak ematen, Jose Manuel Fuentes, Bizkaiko Federazioko presidentea, eta Mireia Zarate, Zamudioko Kirol Zinegotzia. Hortxe 4. sailkatuak emakumeak txapelketan, baina azpitxapeldunan podiumera egon dira gustora. 3. postuan, brontzezko domina orain. Lehen dabeziko partidua irabazi duten Arrate Gazteluk eta Lutxi Fonsekak. Zamudioko alkatea, Igotz López eta Maitane Leizaola, Bizkaiko Foru Aldundiko kirol zuzendariak eman diete. 3. sailkatuak. 16 eta 9 atzetik ibili dira markagailuan. Baina garaiz erreak zenatu dute. 16. harrapatu egin dituzte. Eta gero iaia zuzen joan dira 22 eta 18 irabazi dute. Eta haiek amaitu ondoren finala ikusi dugu. Eta finala ere ikusgarria. Gauza bera gertatu da, bikote bat aurretik nabarmen xamar ibili dela, eta gero irabazleak besteak izan direla. Hortxe, lehenengo txapelketa federatuaren lehenengo azpi txapeldunak, Jone Goiri eta Amaiur Olgado. Honek ere partidu polita egin dute azkenean, eta emaitza polita ere, 22-17 partidu lehiatua, tantu onak ikusitakoa. Eta hortxe, zu gaipatu bezala Jose Manuel Fuentes eta Mireia Udaletzeko kirol zinegotzia ere pozik. Eta hortxe dira txapeldunak. Emakume eskuz jokatu duten lehen dabiziko txapelketako irabazleak. Txapeldunak. Jone Aranguren eta Anne Balaiazarra. Eta aipatu Iñigo inor ez dela joan pilota lekutik, sari banaketan ikusle guztiak geratu direla, armaia bete eginda, komunikabide asko, kazetari asko gaurkoan, gaurko jaialdi honetan, eta bera zelako irudi polita 2015ko emakume cup txapelketako azpitxapeldunak eta txapeldun handiak. Urtarrilean ekin zioten, otsailean jarraipena, martxoan amaitu da. Ez da dira urtebeteko kontua izan, jarraipena izan bezala, neurriak hartuko dituzte antolatzaileek, hazia lehen esan dugun moduan ereinda dago, eta ea fruituak aurrerantzean ikusten ditugun. Iker Amarika, esker mila, zorionak. Esker mila zuei, eskerrik asko. Federazioari gauzak antolatu dituen moduan antolatu dituelako eta irudi ederra honekin utziko zaituztegu. Besterik ez, agur Zamudioko udal pilotalekutik. Eskerrik asko.